Gaurkoan pausoka eskolan egin dugu hitzordua eta datozen minutuetan zehar Jon Aizpun izango dugu gurekin hain zuzen ere pausoka konpainia gaztearen inguruetan, mintzatuko gara datozen minutuetan, pixka bat proiektu hau nondikan sortu den eta ze helbururekin lanean ari diren jakiteko. Beraz, lehenik eta behin Jon, hasierara joko dugu, konta iguzu pixka bat. 26 urteren ostean, dantza eskola honetan, zergatik erabaki duzue konpainia bat sortzeko unea iritsi dela? Paularen nahia zen hau duela urte askotatik, eta lehengo urtean, urtarrian esan genuen, hau da gure momentua, zen eskolaren 25. urte hurrena, eta orduan uste genuen zerbait berria egin behar genuela. Paulak hori da, pila bat denbora daramatza nahi honekin, eta nik 2024an etorri nintzen konpainia batetik lan egitetik, eta orduan uste genuen momentua zela egiteko. Eta orduan, hori da, urtarrian hasi ginen ideia hau lantzen, eta hortik hasi ginen, bai. Hori da, gogoratuko dugu pausoka berez, dantza eskola bat dela. Nola uztartzen da dantza eskola baten jarduna konpainia batek behar duenarekin? Nola ari zarete lanean? Lana oso desberdina da, egia esan, ez du zerikusirik klaseak konpainia batean lan egiten den moduarekin. Baina ikusten genuen ikasle askok dantza lanbide bat bezala jarraitu nahi zutela. Eta orduan beste baliabide batzuk lantzen hasi behar ginen kezka horiek edo lan egiteko modu horiek probatzen hasteko. Eta orduen sortu genuen pausok gazte konpainia horretarako. Gure ikasleak dantzari bihurtzeko pausu horiek aurre ikusteko eta bizitzeko kanpora atera baino lehen. Aipatu duzu, zu pausokara iritsi aurretik konpainia batean lanean ibilitakoa zarela, ez? Imaginatzen dut esperientzia horrek ere asko lagunduko duela horrelako proiektu bat batez ere zerotik hasterakoan, ez? Bai, egia esan, nik 3 konpainietan egon naiz lanean, egon naiz Madrilen, Frantzian eta Italian azkenekoa. Eta urte horiek irakatsi dite nola lantzen den, nola dantzari batek lan egiten du egunero. Ez da, ordu asko dira, lan egiten dantzatzen oso fisikoa da, gero ekitaldi asko, mugitzen zara alde batetik bestera, eta hori normalean ez duzu bizitzen lanbidera iristen zaren momenturaino. Eta konta iguzu Jon, aipatuko dugu ere konpainiez hitz egiten dugunean askotan hiri handietan dauden konpainia handiak etortzen zaizkigula burura, baina imaginatzen dut hemengo jendearentzat erakargarri berezi bat izango dela, ez? Bertan, bere hirian bertan, dantza konpainia baten kide izan ahal izatea, ez? Bai, askotan kanpora joan behar gara beti, ez? Ez daude hainbeste aukera hemen dantzaz bizitzeko. Eta orduan, traba hori utzi nahi genuen, ez? Eman aukera, jendeak hemen gelditu nahi badu aukera izateko, dantzatzeko eta lan egiteko hortaz, ez? Eta hori bizitzeko ez kanpora izan beharra. Bai, hori da. Eta konta iguzu, nola hasi duzue proiektu hau guztia? Ez dakit zenbat kidek osatzen duzue egun konpainia, pixka bat nola hasi zarete lanean? Pausokako taldetik aparte, hau da, Paula da zuzendaria, nik koreografian ibiltzen naiz, baina, gero pausokan lan egiten duten taldea ere, gurekin dago konpainian, baina horretaz aparte orain 14 kide dira, hasieran 12 ziren eta gero bat kanpoan dago, Amsterdamen dantzatzen ari delako, eta urte honetan beste konbokatoria bat ireki dugu eta beste 3 dantzari sartu dira. Orduan orain 14 gara. Eta pixka bat, konta iguzu, ez dakit da proiektoren batekin lanean hasi altzareten, pixka bat zertan ari zareten hasiera hauetan? Bai, hasi ginen Inguma izeneko pieza bat sortzen. Hau da, oso giro intimoko pieza, dantza garaikidekoa. Eta nahi genuen baita ere, lehen esandakoarekin,
askotan hemen ez daude hainbeste konpainia. Orduan, gure kultura, ere gure mezuak, gure mitologia, gure historia, ez da hainbeste kontatzen. Orduan, lotu nahi genuen bi gauza horiek, ez? Hemen izatea eta hemengo kultura kontatzea. Eta horregatik sortu genuen inguma, espresuki ingumari buruz hitz egiten du, ametxei buruz, eta hor sartzen ditugu gako asko gure kulturari buruz. Eta hori izan zen gure hasiera, egin genuen apirilean Bilboko Orkestra Filarmonikoan hasi ginen, egin genuen zatitxo bat, gero Euskaraldiarekin ere beste zati bat egin genuen, eta azkenean urrian estrenatu genuen ingumako pieza osoa itsasetxean Hondarribian. Eta nolako harrera izan zuen lehen lan horrek, zeren esan ohi da, hasierak ez direla errezak izaten, ez? Ez, bai, egia esan zaila da, gehiena uste dut programazioa, ez? Hor sartzea, bai, kompetentzia asko dago, baina bueno, harrera publikotik ikaragarria izan zen, bai, sarrera guztiak saldu ziren, orduan egia esan oso pozik egon ginen, bai. Eta konta iguzu, nolakoa da konpainia baten kide izan da egunerokoa, ez dakit zenbatero entxaiatzen duzue, pixka bat nola antolatzen dituzuen entxegu horiek, edo zein da konpainiaren antzetik dagoen antolaketa? Bai, esan bezala, gazte konpainia bat da, ez? Eta pausokako ordutegiarekin moldatu behar dugu, hemen gauza asko egiten ditugu astean zehar. Orduan, larun batetan entxeguak egiten ditugu, astero, eta aurre ikusten dugu pixka bat hilabetean zehar ze ekintzak egingo ditugun, eta ikusten dugu gutxi gora bera ze lana egingo ditugun entxegu horietan. Orain ari gara, kide berri hauei inguma pieza irakasten, eta txertatzen piezaren barruan, eta ari gara beste pieza berri batekin lehenengo pausoak ematen, orain ikerketa moduko bat egiten, improvisazio askorekin, gauza berriak saiatzen eta beste pieza berri bat bideratzen. Imaginatzen dut pausoka eskolako dantzarientzat ere ez, referentzia hori izatea eskolaren barnean edo eskolarekin loturik garrantzitsua izango dela, aipatzen zenuen bezala, etorkizuneria begira batez ere ez, dantza lanbide izan nahi duten horientzat, aukera ireki bat ez? Bai, azkenean, unibertsitatera joaten zarenean praktikak daude, ez? Bada ohikoena. Baina dantzarekin egia da, praktika horiek murrizten direla. Orduan aukera hau izatea prestatzen die gero ateratzeko momentuan, ez? Edo lan egiteko momentuan askoz prestatuagoak daudela. Azpimarratuko dugu ere konpainia gazte bat dela, ez? Izaera hori izatea azkenean berezitasun bat izango da, eta imaginatzen dut horrek ere gogo eta esfortzu berezi askatuko duela, ez? Bai, egia esan ilusio asko arnasten da entxeguetan. Beti prest daude edozein ideia planteatzen dudanean prestatzeko, saiatzeko, ez dago inoiz trabarik beraien aldetik. Eta hori sentitzen da entxeguetan, ilusio hori, lan egiteko gogoak, bai. Eta konta iguzu, etorkizun laburrera begira ez dakit jada emanaldirik finkaturik duzuen, pixka bat ze helbururekin ari zareten lanean? Bai, orain oso momentu hona da galdera hori egiteko, bai. Hori da, deialdi asko daudelako, baina oraindik itxoiten ari gara. Badakigu udazkenean inguma berriro egingo dugula, baina oraindik ezin dugu konfirmatu noiz izango den eta non, baina, laster gure sare sozialetan ikusiko duzue. Ederto, eta etorkizun luzeagora begiratzen badiogu, hau da, ametxetan pentsatzen hasten bagara, noraino eraman nahiko zenukete pausoka konpainia berri hau, noraino iristeko prest dagoela uste duzu, Jon? Egia esan, orain hasiera denez pausuz goa, ez? Pausoka. Eta, uste dut gure nahia dela ekitaldi asko egitea, ideia desberdinak lantzea, azkenean dantza ez da beti antzoki baten barruan izan behar, eta hortik ere landu nahi dugu dantza beste lekuetara eramatea
bai, kalera adibidez, edo beste zentroetara ez dakit ikastoletara adibidez, dantza ez delako bakarrik artistikoa, pedagogikoa delako baita ere, eta uste dugu leku askotera eraman dezakegula, eta hori izango litzateke gure ametsa, bai. Eta azkenik mezu bat eskatuko dizut, hau da, dantzaren mundua gogoko duen gazte batentzat, ez? Bere etorkizuna imaginatzen duenean, eta dantzara bideratzea nahiko lukeenean, ze mezu emango zenioke, zu hori pausoka dantza konpainia honetako kide izanik, ze mezu emango zenioke? Esango nioke lasai izatea. Hori garrantzitsuena, bide hau ez delako erraza. Ez da, zaila da askotan audizioak egitea edo zure lekua aurkitzea, baina hori ez du izan behar, ez dela zuretzat. Lasaitasunez hartzeko eta froga asko egiteko azkenean zure lekua aurkituko duzula. Kontatutako guztia eskertzen dizugu Jon, eta ziur hemendik ere pausoka konpainiaren pausoak guk ere gertutik jarraituko ditugula, etorkizun luzea ikusten badizuegu eta beraz mila esker eta zorte on zuen ibilbidean. Mila esker.